Ikusiko da batez ere Fernandoren garaia eta Fernandoren bertsuak. Fernando bersolaria zautuko da. Fernando baitu arpegi bat baino gehiago, ez? Guk igual gehiago ezautu dugu personajia, ez? Fernando personajia. Nik uste zenbat eta denboran atzeago jun, eta zenbat eta gehiago ezautu Fernandoren bersua, konturatzen zela benetako persona bat izan zela, eta ez zela edozein persona izan. Izan zela norbait oso importantia begaraien. Berso gehienak beriak dira, baino garai hartako beste bersolarien bersuak ere izango dira. Orduan Fernando eta bere garaia edo izango genduke. Gu pixkat saiatzen gara, bueno, ba, Imanol eta Bilok, ba, elkarrekin juten hiruok, ezta? Aleja nolabait esateko bidetxo hori fila indian jun gabe elkarre ikusi gara, baina uste juten saiatzen gara Imanol eta Bilok, ba, bueno, Einatekin pues, parea juten eta kantu horri ba, ematen arnaza, ba, beha entzunaz eta pixkat taldian eta ba, hori ez, bere kantuk ere edo bere kantua ba, taldian adiera azten. Erabiltzen nada doño asko eta ba, moldak eta bere isi bat egin da eta modiz bat, gure dana prezitzuak egin da. Eniatek eskatzen duen doinu dien, normalia, baina erabiltzen dut doinu asko, eta bueno, intentatzen dut pixka gabelazten bere kantuk ere. Aukerak eta itxeko garaian saiatu bai ingea garai bateko doinuak bilatzen. Ez da erresa jakiten berso horiek ze doinutan kantatuak dien. Hoi ez da erresa ez ezinezkoa da, ez? Baina badakigu, ba, doinu batzuk lehen dikan datuztila eta beste batzuk gaur egunekoa diala, ez? Ba, moderno xamarrak zein dian, jakin liteke. Lehen dik datozin horiek, noiztik datozin jakitea ezin da jakin, ez? Baina saiatu geak doinu gehienak izaten garai hartakoak izan zitezkenak. Gero metrika bat koitzan arabera, ba, ehan txidi jogu doinu bat edo bestia, ba, zortziko txikiko batzuk, bilatu jogu, beste batzuk behatzi puntukoak. Eta, bueno, hor saiatu geha, garai hartako kutsua daukaten doinuak bilatzen. Gauza oso kuriosuak badaude, gaur eguneko bersolaritzan ikuspuntutik adibidez, garai hartatik goatu dien berso edo gelditu dien berso gutxi horiek, ez dira asko, behatzi puntuko motxak dira. Behatzi puntuko motxa da gaur egunean joko gendukena doinu zailena bezala. Ditu da oso leku gutxin, errima asko pilatzen dian doinu bat. Eta doinu hartan kantatzen zuen asko garai hartan. Horrek esan nahi du, ez ziala egozein bersolari. Bersolari oso onak zian haiek. Eta oso kuriosu egiten da, entzutia ze euskara erabiltzen duten eta ze tematika erabiltzen duten, nik esango nuke dena berria dela gaur eguneko ikuspegitik behidatuta.